Kaixo lagunak. Ze egun polita. Ze egun ederra daukagu gaur. Oindala urte bat ere, ikusi genuen batzuk, usurbilen. Egitan, bihotz-bihotzez, denoi eskarrik asko totzeagatik. Mila esker, familia eredoren partetikan. Gure, nola ez, ere, gure aitona Joseren partetikan ere. Hemen fusilatu zutela esan digute. Desagertuta dago. Desagertuta dagoelako oraindik. Eman behar dezue denoi mila esker bere partez eta familien partetikan ere. Eskarrik asko lagunak etortzeagatik honea. Eta eskerrik asko gogoratzagatik diktadura frankistan sufritu zuten pertsonak. Demokrazia, askatasuna defendatu zuten pertsona horiei. Bihotzez, eskertzen dizuegu gaur antolatu duzuen guztioi. Eskerrik asko benetan denoi. Memoriarik gabe ezin garelako bakean elkar bizi. Ezin dugulako bizi gizarte baketsu, aske eta demokratiko batean. Benetan eta bihotzez eskerrik asko denoi. Eskerrik asko.